Erabaki nuen sarrera bat egitea hitza eta artean arteko harremanean, eta batez ere idazkera eta irudiaren arteko harremanean historikoki adibide batzuk erakutsiz, eta ikusiz nola idatzizko hitza oso presente dagoen gure ikusizko artean, nahiz eta askotan konturatu ere ez garen egiten, ze oso onartu dakagun. Eta gero ja, zentratu ginen gehiago hitzak nola baldintzatzen duen gure artea ikusteko modua. Eta hortako erakusketa hartu genuen ereduz, erakusketa da artearekin elkartzen garen lekua, da ikuslea eta artearen arteko elkargunea eta topagunea, eta pentsatzen goi neutroa dela, baina berez ez da oso baldintzatuta dago hainbat elementurengatik, ez? Alde batetik artelanen arteko elkarrizketangatik, baina guri interesatzen zitzaigun ere hitzaren bitartez. Eta hitz hori erakusketa batean agertzen da izenburuetan, agertzen da karteletan, noski sarrerako azalpenetan sartuta erakusketak esate dizu zer den ikusiko ezuna eta nola begiratu behar dezun, ez? Erabat baldintzatuta dago.